egin behar dut rollo, ni banitz, Amaika telebistakoa, bale? Igual jarriko dut nire txano feminista, esan guztu, zergatik da feminista, pues begira, eske dago bi aukera. Horrela ez da feminista, bueno, bai, izan daiteke, porque ni man ez feminista, nik dakaran ustea da feminista. Mira horrela. Eskua, la manika. Ez da ez. Vale? No is no. Bueno, listo. A ber, ez hau dela nitaz hitz egiteko. A ber, eske nire izpizka bat gustatzen zait. A ber, nire izpizka bat protagonista, osea. Baina, hemen gaude zirkugola eskolan. Orduan pentsatu dut, egingo dugula froga bat, aber zer moduz moldatzen zareten. Katxarronekin? Zuen artean nola pasatzen gauza kontatzeko? Bueno, 2020ko azaroan iriki genuen zirkuola artestenikoen lantegia. Gaina restrikzioetan sartua, mugikortasun, restrikzioekin. Eta bueno, zabaldu eta berehala, ikasle pila hasi zien etortzen, apuntatzen, rollo magia. Bai, zegera da kristona indeguna, urte terdian, gaina urte terdi ireki genula, eta hone funtzionatu du pli-pla, jendea etortzen da, bueltatzen da, juten da, etortzen da, hemen dago movimentu bat, arratsaldero, 5:00 aurrea eukitzen dugu klasiak, astelehenetikan ostegunera, 5 urtetatikan 89 urtetaino. Zirkuan atal ezberdinak lantzen ditugula, 5 urtetik 15 urtera bitartean zirkuan, 3 zatitan banatzen dugu klasea, gero daukagu DBH-ko adinekin beste klase bat, eta gero helduen ikastaroak bai dira gehiago gai konkretu batekin, aireko akrobaziak edo lurreko akrobaziak. Guk zirkua lantzen dugu, saiatzen gara orokorrean lantzen, eta ez zentratzen disiplina batean, oraindik ere beraien jakintza zabaldu eta gero aukeratzeko aurrerago, ez? Eta hoxe, aritu izan gera lurreko akrobazia egiten, dela pixkat oinarria, ez? Akrobazia egiteko airean gero edo zerbaiten gainean, ez? Itzulipurdia, eta gauza desberdinak. Trampolina. Aparte, badugu beste txoko bat sortzen dugu, oreka lantzeko, ez? Orekako disiplina desberdinak. Oso zabala da orekaren barruan egin daitezken gauzak, agian garazik. Adibez, nik ematen dut orekan txokoa, eta izaten da kablearen gainean ibiltzia, edo bola baten gainean saltoak itea, o aurrera, atzera, giroak, ruloekin, gero erakutsi aldegu, plastikoekin, objektu desberdinekin, eta azken batean hemen dauzkagu, objektu desberdinak erabiltza ditugu eta pixka danetikan. Hori izango litzake orekan txokoa. Ez dugu aipatu oraindik, ez? Astean zeharreko eskaintza aipatu dugu eta badugu asteburutan egitasmo bereziak egite ditugu, hilabetean behin zirkua familian egiten dugu. Eta zirkua familian ez da bakarrik aurrak ikasteko edo praktikatzeko, baizik eta bere hori da, etxekoak ere egin alizateko eta ikusteko, ez, gertatzen den hor. Harremanak azkenean hemen ere sortzen dira, eta ze harreman dauden beraien artean, askotan ohartzen dira hemen, ez, eta, elkar laguntza, noski, eta, balio asko lantzen dira, ez, eta helduak ere ez jarri mugimenduan, zeren askotan bat baino gehiago, ez, gertatu zaigu bat baino gehiagorekin, sartu dira, eta uste zuten, beraiek eseita geldituko ziela, ikusten bere umeak, ez, nola egiten duten, eta ez, hemen da, denak jartzea jolasean, mugimenduan, eta hoxe. Eta, eskaintza gehiago ere baditugu, asteburutan. Eta gero asteburutako, Gipuzkoa, Euskal Herria, edo baita kanpoko artistek, eukitzea aukera, asteburuko kurtsuak emateko, eta gehiago hau izan alda bideratuta, profesionalei, edo, baita lehengo aldi zindunari ere baina izaten da, igual, 3 orduko zertxo bat, oaingoz behintzat horrelakoak aigera egiten, 3 orduz, generalian izaten da, hemen igual iten ez ditugun disiplinak, ekartzeko, izan alda julajo, hemen ez daugau, baina hemen artista badago Bizkaian, orduan etortzen da, eta ikasteko berakin, aukera
Eta horien, bai, eta izan hor bai sartzen ditugu ez zirkoa bakarrik, dantza ere, edo magia ere. Aipatzearren, pues askotan zirkuarekin lotzen degula pues, gure seme-alabak edo dena delakoak txikienei gustatzen zaielako zerbait, baina aipatu nahi genuk ere bai, pues, zirkuaren bitartez gauza pila bat lantzen diala, ez? Guk esaterako pues, egoera berezi guztionen aurretik materiala elkarbanatzea, materiala zaintzea, osea, badaudela eguneroko bizitzan oso baliagarriak dian balore asko, zirku saio batean, bereziki lantzen saiatzen geranak, ez dala bakarrik espresio artistiko bat, hori ere bai, baina bueno, pues psikomotrizitatea lantzeko modu oso ona dala, ja bere horretan lantzea uzten degunetik aurrera, beti pues, kirolarekin lotzen da, eta kirolan leia dago, eta hemen pues, ez dago leiarik, hemen norbere gaitasunako betzea dala helburua, ez? Eta beste puntu bada ere bai, hemen dauzkagun ikasle guztiak, espentsa aurra dianik, baizik eta erdia izango aurra, baina beste erdiak dia helduak. Dauzkagu akrobaziko klasetan 56 urteko pertsona, bai, oraingoz bentzat helduenetarikoa, 56 urte bat eukiko ditu, eta hori ere garrantzia eman, zirkoa ez dela aurrentza, baizik eta azken batean hitzein ditugun ikasketa eta zirkoaren bitartez ikasi aldeun guzti hori danontzat balio dula. Aurrentzat, helduentzat, azken batean da ikasketa pertsonal bat. Eta igual gehitzeko zirkuolari buruz, beti izan dugula hasi ginenetik, ez? Hizkuntza eta zirkoaren praktika lotzeko gogoa. Ez, azkenean, zuk bizipen positiboak hizkuntza batekin lotzen dituzunean, uste dugu, ez, hizkuntza horrek etorkizuna izan dezakela. Eta askotan harremanak, ez, sortzen direnean, batez bizipen positiboak, euskeraz egitea lortzen baditugu, hortik aurrera pertsona hauek hemen egiten dutenak kanpoan ere aurkitzen direnean euskeraz egingo dute, ez, eta bueno, da gure azitxoa jartzea, ez.
Txika, torri. Ikusi ingo dugu. Orduan, beti besoak hegazkina bezala. Eramango genitugun, bai? Begirada beti puntu bukaeran, lineako bukaeran, jartzen dut nire begirada. Puntu bat beti laguntzen du oreka eukitzeko. Besoak zuzen, orduan, pertsonak zure kasuan zu laguntzen naizeala, jarriko zenun horrela bandeja bat bezala. Eta horrela ni naiz, bai, apoiatu edo buruan, bai? Bai, bandeja, pixkat urrutio joan beharko zinake, hori da. Eta horrela ni alde jolastu, edo laguntzen da. Eta joan algera aurrera. Venga, guazen. Eta hori izango litzake adibidez, oreka kasu honetan. Baina, etxean iteko gauza oso polita eta bat ere ez garestia. Dauzkagu poltsak. Poltsakin inal ditugu malabarak, jolastu aldegu, bai? Dantzatu aldegu, gure sukaldetik, gelatik, haizearen kontra erabiltzen. Eta honekin aldegu algera
sartu bat, bi, jun sartzen gero eta gehiago, bat, bi, hiru, bai? Malabarra bezala, baina pelotak denbora osoan erortzen dira eta beti egon biagera jasotzen, honek ematen du haize askoz gehiago eta denbora gehiago ikasteko. Orduan oso erresa da. Ze fantasia garazi! Ezoaztea inazkar, bale? Zuek ikusi behar duzu zuen ritmoa eta zuen denbora. Ongi ateratzen zaizuenean, fantasia asko egitea batekin, ongi ateratzen zaizuenean, fantasia asko egitea batekin, orduan hasten zarete bigarrenarekin. Hori da. Nola da? Edo biak batera. Oso importantea da sinistea, bira nire aurpegian, bira garazi nire aurpegia, bira. Kontu da intentzioa, gauza guztitan intentzioa, magia ingo dugu. Hartuko dugu bat, utzi bestea, bota, utzi. Eta itxita da ona aldeko punta hartuko dugu. Hori pixkat txikitu da, hori da. Eta ingo dugu orrastu. Hori da. Orrastu. Hartuko dugu beko aldea. Emango dugu buelta. Jarriko dugu eskua. Jarri eskua, zuke bai. Guazen batera itera. Bat, bi. Edozein poltsakin. Seguro, a ber, garazi, mesedez, izango da horrela, ez da? Bai, edozein poltsakin, izan alda asaduna baino beto asagabe, ikusi berdura etako erabiltzaitugu poltsa hauek, eta ba, hoxe, azken batean erabili nahi dezu modura eta dauzka aukera pilo bat jolasteko edo Eta kontatuko diguzu zein den konpainia eta hori dena, hola pixka bat noiz hasi zineten, eta hori dena, eta nik entzen naiz, eske geratzen da superpolita. Gainera geratzen da, nola esaten da, enpresako... Korporatiboak. Oiala hauek dira, igual patrozinatu barko zituen 11 telebistak oialoiek, Ahí lo dejo, Samu, esan zure jefeari, hemen dakatela, aukera, badaukagula, oial korporatibo 11 telebistarako, bale? Orain Koldok kontatu behar digu bereien konpainiaz eta hori dena, eta gero pasako dio. Bira ze fantasia! Bira ze fantasia, deskantzatzeko bestela bitartean. Baina begira zer egingo dugun, Bera kontatuko du zati bat, botako du, eta ojala ez apurtzea mikrofonoa. Bestela, egingo dugu bestela crowdfunding bat, mikrofono bat, erosteko, bale, Samu, crowdfunding da hori dago modan. Eta ni egongo naiz hemen, bale? Zuek rollo kontatu, pasa, apurtzen bada, pues ya está, es que, a ver, hau da zirko. A ver, Samu, esan dizut nora gentozela, ez da? Nora gentozela zirko eskola batera. A ver, pues es que hau da dagoena. Konta, berri zirku. Bueno, esan bezala... Iratita biok badegu konpainia bat, berdinki zirku garaikia deitzen dana, 2019an sortu zen, karrikan plataformari esker, eta, naiz eta 2020a etzan guk nahi bezala joan, 2021 batean 30 bat eman aldin ditugu, Euskal Herriko plaza ezberdinetan, eta baita Euskal Herritik kanpo ere,
eta, bueno, bada, bere lehen lana da mikra deitzen dana, eta pixka bat, pues, estereotipoak eta, bueno, genero estereotipoak eta boterea harremanei buruzko pieza bat, lenguai akrobatikoan kontatua. Eta, ea nola pasa behar dizudan, hau. Baina, ba. Hau da zirkua. Bat, bi, eta hiru. Toma! Ba, ikuskizun desente egin ditugu, mikrarekin. Ba, espero baino gehiago, ez? Gure hasiera, ba, justo pandemia iritsita hortik gutxia izan zelako, eta ba, hori gauzak pixka bat zail ikusten genituen, eta aldiz, ba, kriston erantzun ona izan dugu. Joan geranean herrietako plazetan, ba hori, jendearen erantzuna oso ona izan da. Bai txikienetatik, helduenetaraino, ez? Eta, bueno, Koldok esan duen bezala, ba, gure asmoa bai da iruditegi berri bat sortzea, ez? Eta horretan laguntzea, guk alduguna ba, feminismoare eutxiz, ez? Ba, gure moduan kontatuz, akrobaziaren bitartez, ba, mezu potente bat eman nahi dugu, eta bai gainea mezu unibertsal bat dena, ez? Denei gertatu izan zaiguna noizbait etiketak edo jasotzea, ez? Pairatzea edo jartzea, denak egin dugun zerbait da, eta bueno, horren inguruan doa. Eta ez hemendik aurrera ere sortzen jarraitzeko asmoz gaude, noski. Eski orain esan didate, jakin dut, ari zaretela zerbait berria prestatzen, o zerbait, edo zuek esaten du, hau dira zirko kontemporaneo, bale? Hau dira beste rollo bat, ez da, zirko normala eta gero du zirko kontemporaneo, hau dira flipatu batzuk, eta hau egiten dute ikertu, rollo, ikertu. Eta orduan haiek ari dira ikertzen beste artista batekin. Eta artista hori da, Maitane Azpirotz Loidirekin ari dira zerbait prestatzen, eta kasualidadez hemen dago Maitane. Orduan. Ez, baina hori grabatu behar duzu. Hemen gara... gu grabatzen dugu dena. Ze marabila, Zu igual samu hemendik aurrera igual nahi duzu zirkolaria izan, Utzi rock and rolla eta... Bueno, zuk ikusi. Joan behar dut Maitaneren bila, bale? Maitane! Eske hor haiek daukate liburutegi, arroio, o bulegoa o zerbait. Maitane! Atera balkoira! Atera balkoira! Eske, jakin dugu, hauek kontatu digute, ari direla zurekin movida bat egiten, rollo kontemporaneoa zaeten bezala, ikertzen eta movida horiek. Haiek deitzen diote ikertu, ensaiatu, entrenatu, baina, bueno, ari dira kontemporaneo, rollo, ikusiko zu. Bueno, ja joango zara ikasten, bale? Pixkanaka, bale? Zer diren zirkoa eta gero zirko kontemporaneoa, bale? Nahi duzu jeitsi?